5 minutu izango dituzte. Argituta 5 minutu. 5 minutuak ia zenbat jaso aldi. Lau jaso aldi. Eta badua 5. Bila, Mirain Zarruti, txalo batu bere biharko txu, txalo zaparada bat, hori da eta Irain, badua belauztegi arriakin, 5. ere, hori da eta 6 jaso aldi, 20 segundu faltaria 5 minutura iristeko. Egina lehengoa ere bai. Eta prest hasi da lanean Mikel Lopetegi Urra. Elegante. Bat. Behantzin jaso alde ditu. Amaika ere bai. Badu amailu garran bila ere. Hori data, ontxe azkeneko. Hori data, amailu jaso aldi. Amailu jaso aldi, belauztegi arriari. Eta aurrera ekin dio bere lanari Paulo Azpiazu. Hacen geldi, Bat. Animo gotxo batzuk ere biak entzu, egurantizak ezko laguntzen, baina plaza zora arregaten gaude. Txalo bero bat, hori da, eta 3. ere, 3. Minutu bernean 3 jaso aldi egin ditu, bagoa 4. bila. Lau. 6. Hori eta 7 Ondo hartu, Baitxo bat demena. Hortxe, behatzi garrena. Behatzi jaso aldi. Paulo Azpiazu. Zerua ilun, arrixe ere ilun, baina hasi da bere lanian. Hode, izeta 4. eta badua. Ia 5 minutuan zenbat jaso aldi egite dion belauztegi arriari. Bat. Bigarrena ere, eta bade. Hori da eta 2. Badua, izeta 4. 3. jasoaldea. Hori da eta. Apa, gora, 3 jasoaldi. 4 jasoaldi. Eta saioa utzi gabe badua lanera. Etorri dira 5. bila ere bai. Altzaga, venga Odei. Hori da eta. 5 jasoaldi. Odei, izeta 4. 6. Gaua, 7. bila ere bai. Hori da eta. Laguntzaileak ere baditu. Zanak bere, pedieke eta. Apa, 7. ere. Hortu! Hora, 7.
Baina, bueno, urreko batean izango da, honekin zuzenean dela itziko dugu gaurko Santartearenako arrikasotze txapelketa hau. Eskerrik asko udalari etortzearen, baita ere bai Kalako elkartetik lan haundi egin dute, baina ezin izan da gustora egin, egoatzen sakatu lagundu, 14 urtean kongen arrautan batzuk, soziziako da. Bueno, orduan Kalakone lanaki emango dira zaria. Baina ere ustegi, harriaki egilako lana kontuan hartuta, horrela emango dira gaurko zaria. Zaria emango dio Inigo Loyola, Txalo Beroan, pasa aurrera, eta emango dio Xavier Loyola, Aiazia Zanioleko alkateak, gaur gaudegi euritan lana egiteateko 500 euroko zaria, pasatu aurrera, Arrien ondora, Txalo Beroan, eta berari erotik emako dio Kalako elkarteko lehendakaritzak. Leheneko zarian, gaurko honetan, Mikel Lopetegi urrarentzat, Txalo Beroan, eta Elgoibarko alkateak, Elgoibarko garaikurra, eta nola ez, txapeluen handi batentzako, Txalo Beroan, Mikel Lopetegi urra, lauan ikasotzeria. Argazkira, Elgoibarko udala, Maialen Gurrutxaga gure alkatea, Inigo Loyola, baserritarren konsejala, hemen ez dakizu bat argazki daude. Karretila, orgatila bat, janari eta edariz beteta, eta jaixetako laguntza bezala, prest saltzeko rifak,